Eguerdion lagunok eta ongi etorri txorienera. Hemen gaude, Patrizia Beiteli eta Zigorriturrieta, biak eskuz esku. Bai. Ba... Ei. Apa. Hori, ez zegoen ezaiat, behitxo, aurrenekoan ondate zaigu. Ba, beste bierrezetakin. Nik gaurkoan ingo dut arroza oiaskoarekin eta txitxirioekin. Ez da paella bat. Zer baino lehen, ez da izango paella. Paella ontzia badaukagu. Baina paella bat ez da izango. Ez da izango. Orduan, kipula erabotako diot, esango dute, kipula zaio sekula bota behar paella bati, ez txitxiria botako izio, patata botako diot. Arroz berezi bat izango da, baina oso gozo geratzen dana. Eta honen lagungarri, ez dakit Patri, zer ekarriko diguzuzuk? Ba, nik hotdog bat, txakurtxo beroa, baina izokinana. Bitxo. Hora, apurtxo bat aldatzeko. Oso, da. Bueno, ogitarteko bat izokinak. Hori da. Bueno, ba, nola ingo nerzetau? Errez. Egaltxoa gatxe sondu eta zubizian gorritu ingoitu. Atera eta paiera berdinean tipula txiki inda eta baratxuria botako ditu. Bitartean, tomatea birrindu eta hau ere barrura botako dugu. Piperrautza botako diogu, arroza, oiaskoa eta gero ardo zuriarekin bustingo dugu. Salda botako diogu eta 10 minutu falta zaizkionean txitxirioak botako ditu eta bertan bukatuko ditu. Bestaldetik, martorri eta aguakate mojo egiteko, osai guztiak ontzi batean jarri, birrindu eta ero arroz honekin zerbitzatu. Ze Patri, umoretzu ikuste zaitio gaur, la ostra, egia da betu, gure munduko lan honetakoa daukagu. Gustatzen zaigun egiten dugu, eta gainera, bueno, hemen txisteak, anekdotak, hainbat eta hainbat kontu dauzkagu. Giro politxa dago. Eta giro politxa daukagu, alde hortatik benetan, ez. Eta lan batean, nik uste dut, 160 da giroa. Bai. Zelango gorra izan alduzu toki batean, baina bintzak giro ona baldin badago, lantaldearekin ondo eramaten bazara eta hori, asko inda daukaz. Horrek pila bat itxen dago. Hombre. Benetan baiet. Bueno. Ba, esan dakoa, gatzez ondu, egaltxoak, hemen untxia erabili alduzue, nahi duzue, arraiarekin alduzue, gaurko errezeta, ba, egizue, arrozak dena onartzen du, eta nola ez, oiaskoa, txorrota bomba botako du, eta hemen gorritu, eta ero, bertara jungo dira, ba, gure baratxuriak, eta tipuleta. Oso ondo. Bakitzu zigor Japonen izan zen uda honetan, han nik enauen antzema, baina Japonen da bizpairatzen arrozan eskasia. Hau da, eskaritxa oso handixa da, baina lurrak ez dago hainbeste ematen. Azkenean bat, edo? Bueno, alde batetik aldaketa klimatikoa dau, eta bestetik, eskari pila bat. Eta orduan, bueno, arroz pila jaten dago, guko gisa jaten dugun moruan, eurek arroza egunero, eta... Hala ere, Patri, nik beti, ez dakit, suposatzen dut, ez? Bai. Japoniak berak emango du, Japonian jaten den arroz guztirako bertako nekazariek emango dute, nik suposatzen dut, Txinatik eta kanpotik arroz asko eskatuko dutela, ez? Bai, baina, alatabe Japonen badaukie gauza hori, baraxizekin, frutakin eta itxendan bezala, eskake guztetan edo ez dauke oitxurarik kanpotik hainbeste gauza hartzeko, ekartzeko. Orduan bertakoa kontsumitzen dago, horregatik dendetan eta jarri daue horako limite bat. Zu arroza joaten zara erosten, eta erosteko kuotak. Orduan, familia bakoitzeko, hori haukotzu kilo kopuru bat. Bai, familian sortzi bat zaete, hastian 20 kilo. Hori da, hori asko da. Bueno, esate bat, zenbaki bat gaine, bota dut olan. Baina gisa da, badauela eskualde bat, dauela Tokion iparraldian Saitama deitzen dana, eta da eskualde beruena. Eta bertan, lehen ekoizten zen arroz pila bat, eta ontsa ekoizten dien arrozak, die arrozasi berezixak, hainbeste bero jasateko. Zeba, hori, aldaketa klimatikoa, lehortiak eta diela eta, aurtengo uda, ni izan nazena bereziki, izan da, historian egondan, uda beruena. Bero handia pasatu duzuen, Patri? Ni kristona. Bera, nik gomendatzen badon norbait Japonera joan, neguan, uda eskenean edo uda bereixa, baina udan, nik ez dugu gomendatzen. Alde hortatik, suerte izan dugu, eta beti, egon gara, egon ezen 3 aldietan izan da, izan udako hilabete bero hiek, zean ezetasuna be asko ongar. Pila bat egon da. Berua eta esan. Oiaskoak gorrituta ezerrez da hemen. Tipul eta osorik estudio jarriko, bat eta erenakin eikua, eta hau, tipuleta ona erregostera, eta beste bi baratxuria talero 3 ero, nahi juzuenak, baratxuria bakizu ondo juten ala arrozakin,
barrura erregosten, eta gero, bueno, jarrituko du, pixkanaka, itxura ematen gure gaurko arroz honi. Adituek esaten daue, 2025 izango dela oso urte txarra japonerako arrozan dakota, txarra izango dela, eta batean batek esango dau, baina zein daue arroz barik, bakitu zein dauen geixau ordaindu. Osea, azkenean, arroz gutxia egongo da, erosketa bebai mugatu egongo da, baina arroza ez da desagertuko, orduan, dauena gutxi izaten bada, ez dakit, esan dezagun, euro baten egon zala lehen, ontxe, euro terdin edo 2 euro, igo ingo da, danakin pasatzen dan bezala. Ni gor suposatzen du, Patri, kanpotik bekarri, beraien filosofia dela, bertakoa eta konsumitzea, baina kanpotik ekarri behar bada, oinarriko zerbait, ez dakit. Ezin danian, ez? Ez dakit, hemen Euskal Herri, patatakin bezaten da, ez da hola, eta gu pentsatu, Euskal Herri, ez dakit, gure patata erokipula gabe. Kanpotik ekarriko gendun, ordainduko gendun, ordaindu behar dana. Atzo justo gainera, patatakin ibili ginean, atzo ingenitu patatak saltza berdian, eta egon gien patatan inguruan berbaitzen, ez? Orduan nik ikertu inaben, zezigorrak ezarostan, baina patata berbai igo da, azkenengo 2 urtietan patatan presixua, eguneko 46 igo da. Astakeri bat edo. Osa, pentsaulen, ekoizlie emote jaken 30 zentimo kiloko. Bai. Ontxe, eskatzen da 60. Osa, segal gutxi hau dauz, lehortia dauz. Ez da gainera Euskal Herriko gauza bat, estatu osuan pasatzen den gauza orokor bat da, patatakin. Beraz, produkzio gutxi hau da. Aldaketa klimatikoagatik bebai, Asian edo landen kalitateagatik. Eta hor, Patri, zen edo zatean. Igo bada, eta ekoizlei ere ordaintzen badiete gehiago gaitzerdi. Zebeste da, esan duzuna, 30 pikuan lehen kobratzen eta oraino. 40 bakarrik eta guri igo diguten guztia igotzea, baina hori, patata bezain zerbait hain oinarrizkoa, kiloa, 2 euro horriko biltzen da. Nik legunean, 2,85 ikusi nahen, eta, ordainu nahen patata kiloan. 2,85 pentsau, Munduko patata honena izango zen. Ez dakit, izango zen atzo da, estatu zen ikun. Eta gauzia da, batzuk badauzela, igual, ez dakit, usta urria izan da orduan, presixua igotzen da. Baina, beste gauza batzukin pasada, presixuan igerri dela, igo dela, baina, ekoizli eskakela ematen, adibidez, hau da tipulan kasua, ez? Tipula bebai, azkenengo 2 urtietan, pila bat igo da. Ni akordatzen az, unibertsitatea hasi nintzenean, hori izan 2008an, bakitu urte desente pasadiela, baina ni akordatzen az, hori, 4 tipulan pak hori. 2008an ni 2 seme alaban euskan ja. Nahi dut esan. Eta untxelau? Eta untxelau. Bez, pasada da nondako. Ni akordatzen az, horrek, 4 tipulan, hori, paketien etortzen dien, sare baten etortzen dien, horrek, ni akordatzen az, hori zaola, 80 zentimotan. Gero iguzan euro batera, euro bat eta hogei, eta ontxe, 4 tipula horna bat, 2 euro, beraz, desente igo da, ez? Azkenengo urtietan, askoz begeixau. Baina, esaten daue, dirutarte hori dana, bitartek edizan dako doiera. Ekoizleek ez dutela naberitu holan igoera bat, ez? Hori da, oza, 7 aldiz biderkatu daue, eurek ataraten dauen etekina. Azkenean, eta letxuga, bai, igo dala esaten dau notizionek, nik letxugan ez dut igarri, hainbeste. Osa, letxuga beti egoten da euro baten letxugia, gutxi gora, bera. Bai. Baina, tipulan eta patatian, igerria, eta gainera die, guk sukaldaritzan pila bat erabiltza ditugun gauzak, beraz. Bai, egunerokotasunean erabiltzen ditugunak gure etxeetan, eta nahi ez, ezin direna falta, eta, esaten duguna. Ziurreneko egin jarriko... Oliva... Azia geizten, Bai, baina ala ere, baina zema jeitzi da. Oliva olio on bat ensalarako 9 euro baino gutxegotik ez daukazu. Eta ez da horren beste 5 eurotan da ordaintzen ibili garena. Orduan, ostra, zer ondo den, birringailu honek ikusten dituzue? Txak, hemen azala geratzen zaigu, pixkat gehiago hemen. Eta listo, ibili barrean horre txikitzen da ez da ditzer? Listo. Beraz, hau da? Zer ona. Hau, Hau da paella ezin da ditxu, ez? Txitxiriak olan arrozan, ikusi dut, arroza itxen da benien hau laban eta itxen da buena. Bai.
hori ikusi izan dut, hori txitxirioak jartzen dut ziela, tomate osoa, da holan laban, nik uste dut hemen txorinen egin dugula. Baina txitxiriako lan arroz... Egia da, lantaldearekin hitz egiten, da... Bai? Txitxirioak, patata. Bueno, badira hauek gauza batzuk, arrozak jaten ari garenean, testura aldetik eta honek krematxua bada, patata, hemen oin erregozingo du pixka bat, baina ero patata hori saldarekin eta horregozingo da, laukitxoetan ingo dugu, txitxirioen tamaina emango dugu, ez? Orduan, ahora sartzean, arrozan aleak eta txitxirio eta patata, hauek puskatu ingo dira eta holako krematxu puntu bat emango diote. Zapore aldetik txitxirioak emango diote zerbait, patatak zaporeik ez dio emango, Eta alde hortatik, bueno, nik uste irabaziko dugula, Beste, esperientzi ezberdin bat. Txitxirioak, naiz eta txikixak izan, esan. Hauek egozita dela, Bai. Imaginatzen dut, gero 20 minututan arrozakin batera estiela ingo. Eta nik olakotan eta ikasten hasi naiz, Patri. Bai. Olako, ontzia handia izan da eta 200 gramo arroza bakarrik. Hau da, 2 lagunentzako bakarrik. Bai, ikasi behar dugu arroza pixkat finagoa egiten. Baina ni beti bete. Onarte ematen du. Goraino arroza, beldur gabe. Baina, bueno. Ni fin, oran geruza fin baten gustatzen bat. Behin denizekin, bikotiakin Balentzera joan da, bindako paia eskatu ekarri zuzuen olako kasolatzarra, baina, karo, geruzia zan, arroz ale bat zaukan nik uste dut, haundixenak zaukala 2, baina... Bata bezan gainean 2 asko jota. Hori da. Oso fina, eta txitxirioena galetu batzut, bueno, txitxirioa badie, varietatea ez dakizen izango da, Pedrosillano edo... Bai, Pedrosillanoa. Pedrosillano dio horre txikitsuak izaten dienak, baina, bueno, guk ezagutzen dugunak. Baina, ontxe, oso modan jarri da beste barri bat. Enago adoz, Patre. Ez zauz horrekin adoz? Ez. Zeba? Pequeñines, no, gracias, deje, ez da izanuntzia nola zegoen. Jo, nik, bitxo, da hilar, malko hilarra bezala. Malko hilarrak, bai, ondo daude. Jo, goxua da, oseo. Bai, goxua da, baina hilar batzuk pixkat handixauak. Gehiago betetzen zaituztenak, eta bere tamainan ez handi horre sakarroiek ez, baina pixkat, ez dakit, ondo, horre bai, ni nahiago ditut malko hilarra, baina ze malko hilarra iruditzen zait. Horre di, baina gure hortuko kabiarrata. Bai, oin beste bageiau. Ointxe beste bageiau. Beste bageiau, kontau zer dan, Patri. Ze ointxe, bueno, txitxirioak, edo deskuritu dituzte batzuk barrixak, txitxirio berdeak. Eta die, bueno, oso txikixak, oza, hau baino askoz be txikixak bada, die 2 eta 4 milimetro bitartian, oza, oso jendeak hautzian hartzeitxo. Zer hautzian? Hautzian, bai. Hautzian irabiaki baten, edo, ze, hain die txikitsuak. Baina, hau edia hori xamurra edia, gaina ez daukate zekusi, da, ez, hartu eta txitxirioa erabat helduta dagoenean baino, lehenago jasotzen da, ez, orduan. Ai, txoin, bai. Ez que konfundiru inaz. Pentsatzen, ez que gero beste gai badaukat, hautxian da. Gero daukat dilista berdea, baina ontsa txitxirio berdeak ingabiz. Ez que hainbeste lekale berria, niri betikoa gustatzen gara, Tolosakua, Gernikakua, Lehorra, beratzen jarri behar duzuna, asko jota beratu gabe potxak. Dilista pardina, dilista beluga, eta hortxea gure varietatea akabo. Baina, bai, txitxirio berdea da. Hori, txitxirioa hasi baino lehen hau jasotzen dana, dala berdea, da oso leuna, eta hori, oso modan jarri dala, gastronomia altuan, horako Michelin sarretako jatetxietan eta. Orduan, zaporez, leun haua da, egisa da, irekin aldi baten eta denbora gutxixan itxen dana, ez dala gure txitxirio lehorrak bezala, ez da beratzen jarri behar ez hori da, eta ordutan, eta arrakasta pia izan dau, zebe bai, digestiorako da, askoz errexaua, azkarraua. Txitxirioen azala izaten daulan gehiago egiten digutena, eta honek garatu gabero izatea azala eta hori, baina ni hori pena ematen diana ez, jakin da zertan bihurtuko dan, handitu ingo diela bai, hain txikiak eta hor merkatu bat izan da, aurkitu dute beste merkatu bat ez, kontua da, usta ezberdina da, malko hilarrak eta txitxirioena usta ezberdina dira, orduan, luzapen bat, errezeta berdinetan erabiltzen dituzte, hau da, malko hilarrak erabiltzen dituzun errezeta berdinetan, eta aiteko era berdinean, prestatzen dira beste txitxirio hauek. Orduan, bueno, esate dute, ingo du errezeta berdina, malko hilarrakin, eta usta bukatzen danean, ingo du berdina, txitxirio berdeekin.
Usta azkenean txitxirio berdiena izaten da ontxe udan, maiatzetik urridarte izaten dana, eta malkoiarrena izaten da urte hasieran, urtarrietik edo apirila maiatzera arte, uda berri aldian izaten da usta. Orduan basik horrek esan dauen. Eta gero prestaketzeko erabe bai, nahiko berdina da. Azkenean, urdai espiko apurtxo batekin, arrautzerregozi batekin, olako arrain salda batekin. Beraz, prou, bikonik egisa esan, ez dut sekula prou, ez ikusi bek inungo lankartatan da, Ez, nik entzunda daukat, eta badakit jatetxetan, hor, lagun bat egon zan egunean, Zagaragozan, dan badao jatetxe batetan nun atatzen dituzten nolan, eta jatetxe ezberdinetan badakit ari direla produktu honekin lanean, eta, beti esaten dugu, ondo dago, beste produktu bat gehiago daukagu, eskuragarri dagoena, eta hori, baina, arraia bezala, holako, ez dakit, unako karioka, erolako lehatz txiki bat ateratzen dizute, eta jakin da gero, olako, 2-3 kiloko lehatza bihurtuko da, ostra, hori ez zazu harrapatu, eta txitxirekin, protein goitugu hori bai, lortzen baitugu, ekarri egin goitugu. Bakitzu zen pasatzen hor, diru kontua beti di, eta hor konturako etzeko ziren eurak, behitu, txitxirioak gaur egun kontsumitzen die gehienak, egosiak, jendiak, eitxeitxu egosiak, eta gero, jasote baitugu lehen hau, lana be gutxi haua, gutxi hau ingo, ostra, Patri, legunian irakurri nabe, ondo zaindu bide igual. Ez, jasotzeko zailagoa direla, eta ez da gizema denbora behar dauzun eskukada bat jasotzeko. Orduan, alde hortatik, gero, prezioa nolan sartuko. Claro, gero, txitxirio berdien bezeruak izaten dien Michelin izarreko jatetxi oso berezizak. Orduan, horrek ordainduko den prezioa, ez da ni zutan nik merkatuan ordainduko dugun prezizua. Kobratuko duten amintzat, ondila izango. Ziur. Hemen buiaka gure arroz hau, piperrautza botako diogu, eta bakizu, beti, piperrautza botatzen diogunean, zeituan, busti, erodan alakoen berda, zebezela erre iten da. Kasu honetan guk, arroza botako du bertara, gero, ardotxuriakin bustiko dugu, ez gaude paella, eta iten da lehen batez, arrozai, ardotxuria dute garrizu. Txorienen hainbat eta hainbat risotto egin ditugu, eta risotto, nik egin ditudan errezetak guztietan risottoanak, denak busti izan ditut ardotxuriadekin. Eta nik hemen txorienen jako paella estilo hau da. Olako paellera baten jako arrozak, baina dauen sekretu iberikoakin, txibiekin, eta nik ardotxuritxak beti. Botatzezat. Orduan, norri bai Valentziarra badago, etoen jarri bada horrek usten, ez gaude paella bat egiten, ari gara egiten, arroza oiaskoarekin. Orduan, ardotxuria, lurruntzen utziko dut, eta hemen salda daukat. 200 gramo dauzkat hemen arroza, honi 800 bat botako diogu. Hemen beti esaten duguna. Beti taula hori dakiguna arrozari doblea bota berzaiola, kasu hondan ez digu balio zertako. Segatik oso zabala da ontzia eta lurrunketa hemen denetik lurrunduko zaigu. Orduan azkarrago lurrunduko da. Arroza hemen ingo bagenu, ontzi, iztu batean, hor lurrunketa askoz gutxiago dago. Orduan hor bai egin beharko genuke 100 gramo arroza 250 salda. Kasu honetan ez, hirukoitza eta pixkat gehiago, beldur gabe. Eta lehen, egon gara hori, txitxirio berdeen inguruan berbaitzen. Eta nik konfunditu inaz, ze lehen irakurri dute artikulo bat, dilista berdeena, edo uretako dilista bebai deitzen diena. Zer da hori? Eta hori da, ointxe bat, deskubritu berri daben lekale berri bat, edo, da landara bat, baina lekalien funtzioa esaten dabe daukela, ze dauka 140 proteina. Eta borobitxua bebai da, mankai izena dauka, Israeletik dator, eta hori bai, dala 2-4 milimetro artian, die ale oso txikixak, eta orduan hori jendeak hartzen dau hautsian. Olako sopak edo irabiakiak eitzeko. Orduan, nutrizionalki suposatzen oso interesgarri izango produktu bat. Nutrizionalki bai, azkenean odoleko azukre maila kontrolatzen dau, proteina pila badauka, zuk dieta barazki jalia edo jarraitzen badozu, beraz, alde horretatik oso interesgarri da produktu bat, baina goxua nik ikusi dut, eta ez dauka itxura goxua. Itxura, baina dastatzeko aukera ez duzu izan. Dastatzeko ez, baina jendeak hartzen daue bai,
irabiaki bezala, olako suplementazio bezala pastillatan, eta beraz, ez dakitzu, txiloen ekialde hurbilan da ibili zinenean, ez zein ikusi. Olakorik esan duen ikusi. Ez, tamales, ero... Bai, tamales, egia da gauza berria probatzen gustatzen zaigu, baina olakorik egia esan nik enuen esan. Eta gisa da, urtero ataratzen dela olako superelikagai bat edo, lan guztetan gake deitzia superelikagaia, honek propietate pia baditxu, honek ez dakiz, neurrizan arabera, eta... Gaur superelikagai bat. Zein? Tomatea? Gure baratzetan egoten da, antioxidatzaile pila bat dauzka, vitamina dauzka, ur pila bat dauka, superelikagai bat. Egia da, egia, hau, eramaten bauzu herrialde bat, gaur egun tomatea mundu guztian ezagutzen dalako. Baina bestelaz, tomatea superelikagai bada. Hemen, vitamina, antioxidatzaileak, oso ona da gure osasunerako. Bakitu jendeak, gure oso barneratu daukagu. Claro, eta guretako etxekoa da, guztakaku gauza berrixak, gauza errezak, pilula baten bauten bozkue dana, edo orako superelikagai baten saltzen bozkuen marketing kontutik ondo etorten da, baina egisa da, superelikagaiak ditugula gure baratzetan, gure lekaletan, eta gure produktutan betidanik amamak, eta gurasoak jandaben produktuetatik. Bai. Bueno, orain goaz, beste superelikagai. Aguakatia, ze hona da. Bueno, aguakatiakin, zuek Kanarietan egon bazarete, lehenko atzo aipatu nituen Kanario berte, daude mojoak, ez? Mojo pikon, mojo berde, eta gukiko duguna, olako mojo berdean martorriak initen da, eta ingo du martorriak inindako mojo saltza nahi duela esan, baina ez berdintasun bat izango du. Eramango du martorria eta aguakatea. Orduan niko krematxoa geratuko da. Beste osaia normalak mojo batean erabiltzen direnak. Olioa, ospina txorrota daun bat, eta baratxuri atalak ere bota beldur gabe. Desente, eskuzabal baratxuri aldetik, Bai, ez gara lotzatu behar, eta hau azkenean zerbait potente izango da. Izango da, pixka bat gainetik botatzeko, eta gero, iskina batean jateko. Oin, nola egiten dan? Oso komplikatua. Irabia gailuan osagai guztia jarri, birrindu, eta... Hola, gorrezetak egin behar dira, dan ez da izango komplikazio, ez? Eta galdera txigor txitxirioak, azkenengo momentu motakotzen zuz. Azkenengo 5 minutuetan egosita daude, bakarrik berotzea nahi dut, ez? Eta hor zapore pixkat txupatuko dute, baina azkenean botako izio gainetik, eta listo. Oraindik salda daukagula, dena txupatu baino leheno. Oso ondo. Eta arroza itxeko azkenean lagungarri desberdinak, ez? Gisa da, Valentzia aldian eta hor oso ezaguna dira alioliak. Niri aliolia pia guztetan gata arrozakin, olan itxaskixekin danian, ez? Ez dakit, arroza alioliakin baino gehiago, gure txian isa alderantziz izaten da. Alioli horan pototzar haundi bat, eta gero arrozakin horan akompainatzeko asko gustatzen jako. Baina, hemen txorienen egin ditugu, ez? Maionesa desberdinak, eta onartzen dago arrozak, Eta fideua bati egizan alioli bat, nik, fideua gustatzen zait, baina alioli gabe da gauza bat, ez duzun ulertzen. Galdu iten du, behar du pixka bat, eta ez duzetan inberra alioli bat olan, baratxuri zapore potentea dukan olan. Baratxuri ikutu bat ematearekin neikua da, eta, gorenko maiera igotzen du plater hori, ikutu txuri horiek iskinetan nola pixka bat margotuta, baina ala ere beti, alioliak eta olako gauzak, atzo inuen aliolia bezala, iskina batean, eta ero bustitzeko, eren egun egin nituen, txipiroi bolak, horietan, iskina batean, gehiagi ez bota. Hola, espakatzu gustaten, ez tozu hartzen. Eta zuei, espakatzuen martorrixa gustatzen bai, saltza hau egin zeike perrexiak. Berdin. Azkenean, bakitzu gainera, martorrixa espakatzu gustatzen gauza genetikoa dela. Hori entzun da dauka. Ez, ze batzundako, dauka sapore hona, niretako sapore hona dauka. Baina beste batzundako dauka xaboian, saporia, edo da... Hori, batzuk esan da, zuk haua entrenatu inbiozula sapore horretara da, kafiakin pasatzen dan bezala, da alkolakin pasatzen dan bezala. Probatzu zure lehenko aldixa, igual ez da atseginena, baina gero ohitzen joan bizarela. Martorrixakin antza holan omen da. Neri betidan ikusten bizarrat, lehenko momentutik, baina espakatze gustatzen hori, perrexiakin, sapore lehun haua izango dau, eta igual oitxuta hua zauz. Eta mojo berdean? Kanaria ruartetan baita egiten dute persiakin. Eta eunekon, han badaude, baita hori, esate dutena, patata tortilla tipulakin o tipula gabe. Badaude batzuk, esate dutena, martorriakin ez duela persiakin nahi hau dutela, eta bueno. Edo, han egongo dibe, mojo berdea edo mojo gorria.
Hor ja pikantea gustatu azizu. Kontua da, 6-7 atal baratxurianak hemen jundirela. Ez kentuko ez da erdiko zurtoina ere. Hau izango da. Bixi. Potentea. Martorria ere, beldur gabe hartuko diotolan eskukada bat. Zondo. Eta hau ere... Txortenta guzti. Bai, horretik esaten dut, errezeta hontan, komeni dala iskina batean jatea, ze arrozari, zapore hartzea ere, ondo, interesgarri izango da, arroz hau kosua ongo da. Gustate jako. Orduan, hau, horrela, eta hemen, ospina, txorrota dagoen bat, tak, oliba olio txorrota, eta berritzen hasiko eta ero botatzen gainerakoa. Normalian mojo berdeak tradizionala gugitzen da piperra bai, ez da? Piperra gordina. Batzu botatzen diote, bai eramatetena, baina badaude errezetanik ikusi izan ditu pipergabe baita. Bai. Eta mojo hau pikantia, gorriak eta, hor daude, nik uste dut hemen bezala, ez? Zenbat buru horren beste buru, nola da, ez? Esarra esaten duguna, daude... Zenbat buru, hainbat aburu, ez? Hainbat bizkaitxar saltza, bata zagarrakin, bestia ordai azpikuakin, bestia gabe, bestia... Zuen gustora, eta hori bai. Baina horretako, bai guztien emerdu zuen jakiteko zinten zuen gustoa, etxean kozinatu. Etxean sukaldean sartu eta kozinatu. Zezpaduzu egiten errezeta hau, horrelako zerbait, ez duzu jakingo inoiz, gustatzen zaizuen, presiana, martorriana. Eta inezian, alperri da. Orduan, beti izaten duguna, oberena da, eitea. Hori da. Inezean, ez duzu jakingo inoiz. Hau, argi dagoena, kolorea, izango du, berdea. Eta, kasu hontan, maionesa batean askotan esaten dugu, ekilore olioa ez, nik oingoan oliba 0,4 gradukoa, bakizu hor gradu ezberdina daude, eta horren arabera lodiagoa zaporetsuagoa gutxio geratzena, guk oingoan 0,4 erabildu. Hau, goraka. Eta zigotzuk hau adibidez, menu hau ez, joguna, untxia da, oiaztua, arroza, txitxirioak, eta mojo berdea, hemen gozatzazun ume bati? Beti. Bai ez? Derrigorre. Hola, zaporiak probatzeko eta zure lauseme alaba euskazu, beraz, esperientzia sakona. Jatetxetan, ni, bentan, amorrua ez, azkenien hori da ikusten dutela jatetxetan, ez? Ikusten dute, baina, beti, eta umeentzako beste hau, dago, ez. Ume jango dute? Gainera, umiendako menua beti zeten da, holako, espagetia tomatiakin, ez? Aragisa plantxan edo hamburguesa, patata frizitua. Pero paparra? Eta holan, menu bat, simplea, eta hori ez, jatetxe batzutan, amorrua ematen jake, azkenien umia bai, erakutzen behake txikisa danetatik jaten, ez? Ez que hoitzen badire hortara, esango dute, beti karta daukago. Bai, edo gauzia da, zure umia ezagutzen bozu, da igual, ez da jatun ona, galdetzea, kartaz aparte zehozea daukatzu, eta beti egoten da, urdai azpiko kroketa batzuk, edo patata frikitxu eta arrautza batzuk itxeko aukeria, beti egoten da. Baina gauzia, eta jatetxe batzuk alderrikatzen da biena da, umientzako menua ez egotia. Ez aukitzia, karta bat bereziki umien dako, ez? Eta egoten badabe, purtsu bat aldatzea. Ze, karo, gero... estrategia desberdinetan, da ikastoletan ikusten txuzu umiek danetatik janbi daue, baraskisa janbi daue, gozarixak izan bidie, hori ez, proteinak, zerealak ez dakizen, baina gero, jatetxetara soiz da, dana, espagetitxe tomatiekin da hamburguesa. Orduan, danon lana dala. Patri, zuk esan duzu orain, gure hau zapaiak landu inbar ditu, entrenatu inbar ditu, eta pixkanaka, danetik, erakusten badiu beti, hori jaten, bereiek, guztua. Litxarreri xatera oitxuta bazoz, bazkenean zure hau zapaia be, hortara goitzen da. Lagunok, txitxirio bota ditugu, hone beste 5 minutu falta zizkio, zua jaitsiko dut hemen. Oin, zu hobek daukaten hona, bi aldeak oian eta behan harrapatzen duela, eta hemen jolasten pixka bat, baina hori, utziko du beste 5 minutu hor plop-plo egiten, eta lehorra honean, beste 5 minutu pausatzen, estalita, eta gero, gure moko berde honekin, moko esan dut, mojo berde honekin, zerbitzatuko du. Hemen ibarra tetresa, trapuak espaizu ematen, tak. Bueno. Eba itxura onna, Bai. Krematxu geratzen da, patatak, txitxirioak, hau da, gaina utzi dut holan saldatzu pixkat, Hau izango zen gure
arroza oiaskoarekin eta txitxirioekin. Nola ez, aguakate eta martorri. Mojo pixatekin. Pixat baino gehiago. Bueno, hau oso zaporetsua dago, probate du mojoa, gozoa dago benetan, eta nik uste dut arrozarekin, ondo ustartuko duela. Ondo joango dela. Eta gero hori, segur, jendek itxen badago etxian oran botila baten, horrak irauten dago pare bat egun... Oskailuan, irulau egun errez, bota digun olio guztiarekin da, ospinarekin da. Hori gero lan patata batzui lagungarri moduan, ero... Sego xua dauzen arrozak, piperautza egin. Piperautza etortzen niri. Bai, piperautza etortzen da. Gaina pixka ketu puntua dauka. Bai, oso goxua. Eta patata talan sartzean, testura o ez duzu espero. Oiga, mojoa. Nik eixau biot. Probin biota. Patria, txakurtxo beruari botal diozu betik, gero gordeko izut, Ba, gordei da sumesez, ontsu ingoten txakurtxo beroi, bota inbitzuta putxo bat. Ba, ontxe esan dakoa, izokin hot dog batzuk egingo ditut, txakurtxo beroak olan ulerretzagun danok. Beraz, saltxitxa biharrian engot, izokin xerra batzukin. Habitu. Zango diolako itxasoko txakurtxo beroak. Eta resta, simplea, holaxa ingot. Izokina saltxitxan tamainako zati luzangatan moztuko eta grilian ingo ditugu. Jogurta maionezakin, piperrekin, kuminoakin eta martorrixekin irabiatuko saltza da lortzeko. Eta gero izango da brioxo gixak erritxik zabaldu, izokina jarri, saltza, martorri fresko gehiagokin apaindu. Eta zigorrek hemen utzi ostan martorri mojo aguakate hau, bebai, oran gainetik jarrikotzeu, aprobetxatuz dana, ez? Ostoak ez badizkiezu martorriana jartzen, nik ustotarekin ja, bombarekin, zaporea esaiola faltako bintzat. Apaintzeko. Eta hementxe, dauzkat, honek, piperrak, kontxerban. Bai, zintzuk? Txipotle. Izena, txipotle piperrak. Orduan ontxe, kontxerban datoz, daukie puntu bat olan ketua bezala, gozua eta ez die bape pikanteak, honek ez da bepikatzen. Hone berezik. Bai, nik enekiena da, kontatu zein barduzun horrekin, bai, honekin ipio, saltza maonesa bat, orduan maonesa, jogurta, hemen daukat kumino eoa, bebai, eta gero, martorri apurtxo bat, bebai, jarrikotza. Oso ondo, txipolotea nik enekiena da jalapeñotik, jalapeñoak lau atal dauzkala bere bizitzan, ez? Jalapeño moduan hasieran, horre dire, pikanteena jalapeñoa da. Freskoa. Freskoa danean jalapeñoa hori da pikanteena, indar gehien daukanean, piperronek. Gero, kuaresbeñoa, dala, apur bat gozoagoa, jausten duzu azten jalapeñoa, eta orain pikantea pixka jeitxitzen zaio, gero haue jaso, eta lehortu eskero, morita lortuko benuke. Bale, horre die, lehorrak. Bai, moritak izango ziren, hori da. Berreina jalapeño hau, baina lehortuta, eta pikante gutxio izango zuen, nik gehiago izango nuke zeukala, ez? Lehortzen badugu, hor indar gehiago hartu beharko luke. Eta gero, izango zen txipotlea dela, hau lehortuta eta ketuta. Eta ketu puntuarekin. Baina berez, txipotlea da jalapeñoa. Jalapeñoaren atal ezberdina dauzkala. Hau da, pipermina, gure, hemengo Ibarrako piparrak ero, horre piparrak, usten baditu, azten gero gorritu iten dira, eta gure pipermin bilak etzen dira, guke, horre, makaiagoa pilpilean, irudi horietan ikusten duguna, argazkietan non, baratxuri atal bat gorritua non, holako ustai batzu dauzkan gorriak, hori, piperre honek, Ibarrako piparrak, hortan bilakatzen dire gero. Orduan, honek, jalapeño honek ere, atal hoia dauzka, eta hortan bilurtzen da. Hementxe, zarata apurtxo bat, segundutxo batzuk, zehau askara itzen da. Eta, koloriak atzera ez eitzeko, hau, ez dau bape pikante. Ez du pikatzen? Ez dau pikatzen. Vale, oso ondo. Hori bai, izokinan kolore antzeko geratu da. Behitu, oin patri, izokina ipatu dugula. Lehen gunean, egoten gara saltzeatzen, interneten da, behiratzen da. Ez hau zut pikanti etzabela? Pikatzen da. Bitxu, proba. Ez, siniste izut, ni. Proba. Patri, ni siniste izut. Ez du zola. Hori gara. Apur bada. Zazieran ez,
Eskutuan, estarrixan. Bueno, esan behar, baina... Gero dator, ez da? Bai, gero dator. Baina, bueno, ondo, eraman garria da. Ez da holan exageratua. Naiz eta igotzen doan, Ez da exageratua, ja, izerri txantxak hasiko dira erortzen bizkanaka. Baina, badauka ikutua. Lehengoan, sarean ibiltzean gustatzen zait, eta beti saltzatzen dieten sukaldarien gauzak. Agertzen zen truko bat. Azalak entzeko izokinari errez. Zein da? Hori trukoa baldima zen lana. Nik egiten dudana da, plantxan bizi dagoenean, azalan aldea, gorritu egiten, azalan aldea ez? Ero, azalan aldea inalda, horre, lupiarekin da berdin egiten dugu. Egiten genuen xuberoan. Azalan aldea, hau bizi dagoenean, jarri, minutu batero, buelta eman, eta hori azal hori, klak, altzatu, eta inungo aragirik eraman gabe, eraman kendu ingo diogu. Bueno, hor truko moduan jartzen zuten. Izokin bat hartu xerra hori, hemen jarri, azala beraka daukala, eta soka batzuekin lotu, hemendik, holan bilduta. Lan larrei. Eta izokinak eratzen da, hemen itxatzita moduen sokakin, eta azala beraka daukala, azala hemengo aldea. Hemen sartai hau ur pixkatekin jarri, eta tope lurrunetan denean, hor jarri. Eta, karo, azkenean beroak egiten duena da, hori galdarrastatzen dugunean tomatea bezala. Egiten du askatu arazi, baina askatu egiten du hori. Baina kontua da gero hartu, eta kentzen dio gero askatzen du hemendik, eta baitu azala dan ondo kenduta, eta izokina, esan, neiko gordina ikusten da. Nik ez dakite, hor trukoen bat egon behar da, ze nik ez da izema denbora behar duen azal horrekorra bera begira. Horren denbora txoat utzi beharko da beroa iristeko. Eta nik uste kozinatu ingo zala, eta nik usten da, azalan aldeak kenduta, eta gero, hola, gordina dana. Bai, nire ikusten gat, izokina nolan truko batzuk ikusiot, jakiteko zeinan modu honen holan kozinatzeko eta nik etxean probau nauen da, onak geratzen da, baina ez da nire guztauka. Nire gustatzen gat, bi aldiak ondo kozinatuta egotia. Nik gordina aldera botatzen dugu etxean, Guk erdia gordina usten dio beti. Bai. Eta umek hori ikasi dute, eta hola gustatzen zaie. Eskazbenen oitzen basara, eta nik ikusi nagoena da, bakarrik alde batetik kozina hau bidala, hau da, azaran aldetik, eta gora aukitzen da, 4 minutu edo, zubi zixan, eta gero, itxangakona da, ura purtxo bat bota, hori tapa da lurrunetan, da orduan beste aldia, dau isa txurixa, eta beku eta, holan probau nauen, txarra ez da, zeo izokina, kalitate honekoa badau, ondo, onartzen dugu, baina, egoziten da. Eta zuri ez zaizuela gustatzen izokina gordina, Japoniara juten bazara, han gordina jaten dute. Gustaten gat gordina, baina gustaten gat gordina danian, gordina hotza da tartar edan, edo tataki edan, edo ondo kozinatu. Da hor, erdiz purdi, jarri azu edo gorri, edo ondo lehorre iruditzen zain, ni alde, holan, beste ondo egin da izokina lehorregi iruditzen zain. Eta hor, ekik aurkitu dio trukoa. Maionesa pila jartzen dio aldamenean, eta holan supergoxua da. Peruko lan jaten da, karo, zer jaten da, eta zen zapore dauka. Maionesana goxua, karo, ez da gongo goxua, zapore maionesarekin. Zelan ez da gongo. Hemen, umeetara bueltatu, zez, lehen Patrik esan dugu, menuak eta hori, umeekin imar duguna txikitatik, aldala, eta hor ja, zuen, egia da, gurasoan guztuak tartean sartzen direla, azkenean umeekin dute etxean ikusten dutena, eta gurasoei izokina ondo egin gustatzen mazaie, ero azpizuna nahi dut esan, ero txuleta bat, ondo ina gustatzen bazaie gurasoiei, beraiek jakingo dute agian teoria, gutxi inda jan behar dala txuleta, baina bere umei nola emango diete txuleta beti. Ondo inda. Claro. Orduan, hortara, baina saiatu behar gara hor, badaukagu militantzia puntu bat guraso garen aldetik, eta ni batzutan pureak ez diatek errazik egiten, baina hartu eta jaten dut purea, ero gauzatzuk ez ezkik gehi, baina jaten ditut, umegatik, eta nik uste dut, ze umeek azkenean etxean ikusten dutena hori iten dutela, ez? Bitu, nik gauza bat olan ez dutena sekula proba hau izan, holan nausisa izan nintzen arte, kroketetan eta holan tigretan, baina neramak muskuioak gorroto ditu. Eta ni nausi izan arte ez ditut holan muskuioak askotan jan. Gero arrozakin, kroketa eran gabonetan beti zen nire amamak itxe izitxun, baina bestera, ez da nire ama, ez talako izan, orduan, amak kozinatzen zaunez etxian, ama iguzetan jakona jaten. Gure etxian,
Txigor hemen, Uria txigortu. Hori da, apurtxo bat. Nire arrebak eta nik onartzen dut, lehen txitxirioak ezin dituen ikusi erein. Eta nire amari erruz gustatzen zaizkio txitxirioak. Eta gaur da eguna niri maite ditu dela eta gure txean bi asteri behin txitxirio dut. Eta gaur da eguna arroza eta dana jartzen dut. Eta gaur eguna arroza jartzen diot, eta txitxirio egiten dituanen, nire amak esan du, nik oino itxura kaldu dudanez, zuen erroagatik egiteana, ez ditut etxean egiten. Eta orduan nik eramate izkio, beti etxean egiten ditudanean txitxirio, beti nire nomaian desen deitzen dut. Bapera ematen dizkiot, eta gustora jate ditu. Eta nire arrebak orain dit txitxirioak ezin ditu ikusi, eta, nire ama oso, ez da, arrozalea. Arroza jaten du, baina, janbea dalako. Baina gugatik arroza jartzen zuen, eta holako gauza, gurasoekin behar ditugu holako gauzak. Lehen mogan egon zan bebain, nera mai, gibela esakon bape gustaten, baina guri gibela beti jartzen zuzkun, ze osasuntxoa omen zan, edo lehen medikuek omendatzen zabien, orduan, guri jartzen zuzkun. Eta gibela beti gure txean ere gutxi, eta azpizuna izango zan moduan. Erdia gorri-gorria, guk egiten genuen baratxuria, sartaia bisi-bisi jarri, baratxuria bota, pum, buelta eta buelta, berotu bat esaten dana, berotu txiki bat, eta listo, eta ze hona. Hemen txein gau, gure txakutxo beroa izokinan, beraz. Hemen txein dugun saltxa, txipotle saltzakin, maonesa, jogurta, kuminoa, bada, puntu, bixi bat, baukala. Gero jarriko, epi. Izokina? Olako, izokin ogitartekoa geixau, ez? Baina, politxabe. Jarriko tzagu, martorri, ostotxo batzuko lan, koloria emoteko. Eta gero saltzan eria baita? Eta gero, hombre, hor jarri ustazu, da, hemen esaten dugu beti, ez? Dana aprobetxatzen dugu, bai, dana aprobetxatzen da. Martorri berbi. Martorri berbi. Ogisa holan, gainetik, eta, hause da, gure, izokin, xakurtxo, beroa. Dazta ezagun? Dazta ezagun. Horto bate? Erditik moz dezagun, lehengo. Noski. A ber, truko bat, etxian umea dauzkazuna, bi dauzkazuna, palmera bat erosten diezuenean, batek moztu iten du, eta mozten duenak ez du aukeratzen. Orduan, saiatu behar da beti, erdi mozten zebesteak pusketa hobenen hartuko du. Hori truko zona da. Truko nada, bai. Txin-txin. Hogi darteko bukailua, puntu pikante batekin, martorixakin. Martorixabe gehiago nartzen dago, ez daukain beste. Ostra, pikantia dauka, iteli. Pikantia puro bai. Txiplotian gaia, hori, txiplote eramire, pikatzen du. Eta honekin, ostegunari agur esaten digu, bihar ostirala da, eta ostiraletan, asteburuako menu berezia dauzkau, beraz, baina zue. Hemen ez dugu gala presu entzako. Muxu bat.